Kaixo, ikuspegin, immigrazioaren euskal behatokitik bizitoki aldaketei buruzko txosten berri bat publikatu berri egin dugu, ez? Bertan, populazio atzerritarraren eta bertako populazioaren migrazio dinamikak aztertu egiten ditugu. Bizitoki aldaketak INEk argitaratzen dituen estadistika batzuk dira, eta estadistika horietan oinarrituta ezagutu dezakegu berez oso zehatz-mehatz zeintzuk izan diren migrazioaren dinamika desberdinak. Zeintzuk izan dira helburuak txosten honekin? Berez, krisiarekin jakitea ia migrazioetan dinamika aldaketa bat egon den ala ez. Horretarako, 2002 urtetik 2012 urtera arte migrazio dinamika guztiak aztertu egin ditugu eta ondorio batzuk atera egin ditugu, ez? Ikusi duguna da, krisiarekin migrazio dinamikak aldatu egin direla eta migrazio aldaketa honen oinarri izan da gehien bat atzerriko populazioaren immigrazioa berantz jo duela. Guztiok dakigu, populazio atzerritarraren immigrazioa ekonomiarekin, lan merkatuarekin erlazionatutako fenomeno bat izan dela, ez? Orduan, boom ekonomikoa eman zenean, hazkunde ekonomikoa eman zenean, immigrazioa gora egin zuen, tarte horretan daukagu 2002tik 2008rako migrazio igoerak, eta gero, krisiarekin immigrazioa bera jo du. Orduan, ikusten dugu zelan 2009tik 2011 urtera arte, atzerritar populazioaren immigrazioak bera jotzen duen. Baina, datu interesgarria da zelan 2012 urtean aldaketa kualitatibo bat ematen da. Alde batetik, atzerritar populazioaren immigrazioa bera jotzen du, ia hazkunde nulo batean kokatu egiten da, baina interesgarria den datua da, lehenengo aldiz, bertako populazioaren migrazioak gora egiten duela. Eta hau ematen da gehien bat, estatuaren beste lurralde batzuetatik etortzen den bertako populazioak gora egin duelako, ez? Orduan, hemen ikusten dugu zelan krisiarekin migrazio patroietan aldaketak eman diren eta zelan baitere Euskadik gaur egun bertako populazioa erakarri egiten duen estatuaren beste parte batzuetatik. Gero, aztertu egin dugun beste gai bat izan da, ia bertako populazioa Euskal gizartean emigrazio bat ematen ari den edo ez atzerrira. Guztiok dakigu, agenda mediatikoan, bai politiketan, ikusten ari garela zelan, badagoela horrelako ideia bat, emigrazio masio bat ematen ari dela Euskaditik kanpora, baina datuek esaten digutena da berez, Euskal populazioa betidanik emigratu egin duela atzerrira. Zein da aldaketa? Aldaketa da krisiarekin emigrazio hori intensifikatu egiten dela, gora jotzen duela. Baina berez emigrazioaren patroia ez da krisiarekin sortutako patroi bat, baizik eta intensifikatu egin dena. Eta bukatzeko, nazionalitateak begiratzen baldin baditugu ikusten dugu baita ere zelan aldaketa bat eman den. Zein da gaur egun Euskadin dagoen populazio atzerritarraren kolektibo nagusia, Latinoamerikatik etorritako populazioa. Hori aldatzen ari da, zaitik ikusten dugu zelan migrazio saldo positiboetan Latinoamerikako jendea populazioa bera jotzen ari da, naiz eta saldo positibo bat izan oraindik, baina bai Afrikatik eta Asiatik datorren populazioa gorantz jotzen duen, ez? Eta kolektibo hauek orain garrantzi handiago hartzen ari diren ikusten ari gara. Eta bukatzeko, beste aldaketa nahiko esanguratsua da zelan, bai Rumaniatik eta Bulgariatik etortzen ari den populazioa saldo negatiboetan jartzen ari dela. Hau da, gaur egun, Rumania eta Bulgariako nazionalitateak gehiago dira joten direnak, etortzen direnak baino. Eta hauek izan dira pizkat, egin bizitoki aldaketei buruzko txosten honek ematen dizkigun ondorio nagusimetarikoak.